que aquí. ¿Por qué no? No quiero que te enfades. Estás en tu derecho de enfadarte, es un riesgo que corre. Las solteras van a ir a más. Yo puedo arreglarte el tejado a cambio de que me dejes entrar en ti un rato. Tú te crees con derecho a juzgar, pero no tienes ni idea de nada. Tú no me conoces. Tú no me conoces. No me conoces nada. No me conoces nada. Ediziora, gaurko prentsaurrekoan un amor filma izango dugu. Buenos días, bienvenidos a todos y a todas a una nueva rueda de prensa del Festival de Cine de San Sebastián. Hoy tenemos con nosotros al equipo de... Gaur, hemen daukagu Un Amor filmeko taldea, sail ofizialekoa, eta hemen dauzkagu Sandar Mide eta Marisa Fernández Armenteros, ekoizleak Ulgo Silva, antzeslea Luis Bermejo, baita ere, antzeslea baita Laia Kostare, Isabel Koixet, zuzendari eta gidoilaria, Jobit Euskerian, antzeslea Ingrid García Johnson, aktorea baita ere, Francesco Carril, aktore, eta ni neu. Quería empezar, bueno, ya sabéis, levantar las manos y ahora os paso Bueno, badakizue esku altxa eta txandango dizue dela, baina lehenbizik galdera bat egin nahi nion Isabeli, nik Un Amor irakurri nuenean, Sara Mesarena gogoan daukat, bueno, zenbait gustatu zitzaidan. Ez gustatu zitzaidan hitzekin nola jokatzen duen, nola jolasten duen, ez? Itzulpenarena, eta pentsatu nuen ze zaila izango zen hori film batera eramatea, ez? Ba, hori jakin nahi nuke, egokitzapen prozesu hori zer nolakoa izan den, azken batean hori ere itzulpen bat da, ez? Testu bat beste hizkuntza batera eramatea, erabaki batzuk hartu behar izan ziren hor, eta horretaz hitz egitea gustatuko litzaidake. Bai, denek hori esaten dute, Un Amor eleberria oso zaila dela egokitzen. Tira, eleberria, Un Amor oso ona da, eta jakina, hortik abiatza ez da erraza. Laurarekin batera egin dut lan hori, guk izugarri miresten genuen Sara Mesaren lana, eskerrik asko Sara, zuri esker bai gaude hemen. Zen kasutan, Laura gidoilariarekin batera ez zitzaigun zaila egin. Zitzaigun zaila iruditu. Benetan hainbeste gustatzen zaizun zerbaitetik abiatzen zarenean eta historia hori kontatzeak merezi duela uste duzuenean, ba ez da zaila, ez da. Baina argi dago alde batetik pentsatu genuena, Sarak ze pentsatuko du, ikusi du, gustatu zaio, beraz, bueno, lasai geratuko gara, eta bestalde ze pentsatuko dute irakurleek, ez? Ze beraiek horrelako film bat egingo zuten buruan eta jakina, ba, espero dezagun haiei ere gustatu izana. Hola, buenas. Hori da nire desioa. Kaixo, zorionak filmagatik. Nik Isaberi galdetu nahiko nioke lehenik. Ze entzun dute western bateko antzeko zerbait litzatekela. Zure referenteak zinemari dagokionez zeintzuk izan diren, hori jakin nahi nuke, egon baldin badira, idazterako orduan. Ekoizlei, galdetu nahi nieke, baitakit filmaketa etzela erraza izan, jakin nahi nuke zeintzuk izan ziren zailtasunak, zeintzuk izan ziren handikapak. Westernaren nik ez dut esan. Errespetu handia diet western erako filmei, baina behar badat ikonografia bat badago, mailoak hor daude, eta behar bada horiek espageti western batekin pixka bate antzekotasuna izan dezakete, baina hortik harago. Ez dut ikusten, indiar asko zeuden ez da egia, Ez dakit, nondik atera den hori. Erreferentei dagokienez. Erreferentea baldin badago dela La vida secreta de las palabras y la librariaren arteko zerbait da, ez? Hor badago munduaren horrorea, gure lekua zein den mundu horretan eta nola markatzen den. Eta la librerian hor ere zer gertatzen da, norbait leku batera iristen da, integratzeko edo txertatzeko gogoarekin, eta gero dana gaizki ateratzen da, ezta? Orduan bi hoien arteko zerbait dela esango nuke.
filmaketari dagokionez, zoragarria izan zen, zer Rioxan egon ginen, zorionokok izan ginen, erroskilak jaten genituen egunero, edo ogia, lehen egunean Unamor izeneko ogi bat egin zuten, hori jan genuen, denok izendu egin ginen. Zailtasuna izan zen, bosta astean filmatzea eta oso diru gutxirekin egitea, hortxe zailtasunak. Elurra egin zuen eta Isabeldiek esan zuen, aurrera, horrekin ere, pareta erori egingo zela etxe barruan, aurrera horrekin ere, ezta? Hori txertatu egingo genuen, baina nik esango nuke filmaketan, taldearen espiritua hain ona zen, eta azkenean katalanek kalsotada bat antolatu zuten, eta errioxarrek, patatak errioxar erara egin zituzten, eta hori ez da beti gertatzen filmaketetan, baina jakina, hain denbora gutxian filmatzea eta Isabeli esan beharra, bost aste besterik ez dauzkagu. Zorionez, Isabelek egin du eta modu heroikoan egin. Tengo una pregunta sobre la última escena de la película. Azken eszenari buruz galdetu nahi dizuet. Baina talde batzuek ez dute nahi izaten galderak egitea spoilerrei dagokienez. Ni bi interpretazio dauzkat buruan eta, zuk egin duzunez filma zuri galdetu nahi dizut. Filma amaitzen denean, protagonistak bat egiten du zakurrerekin ikusten nuen jada hila zela. Biek ¿O están los dos muertos? Biak ies egiten ari dira, ala biak hilda daude. Uste dut arrazoi duzula. Bai, esango nuke zuzen zaudela, Otra vez vuelvo a ser autorreferente. Berriz ere, nire bururi ingo diote referentzia, ebarkatuko idazue. Nire filmetako batean pertsonaia batek esaten du, dena ulertzeak buruak alpertu egiten ditu eta ez dugu hori egin nahi. Bagoaz? Hola, Kaixo, Laiari galdetu nahi diot, Hector García naiz kamiotik. Zure ibilbideari buruz galdetu nahi nizuke, urte asko daramatzazu kanpoan lan egiten, baina azken 2 urteotan Espainiara itzuli zara, orain ama zara. Mendik aurrera, ze asmo daukazu Europara itzuli, Estatu Batuetara, edo Isabel ezalako zuzendariekin lan egin nahi zenuke? Tira, aktoreok ez daukagu alako gaitasunik nun eta nola lan egin nahi dugun erabakitzeko, baina eskerroneko nago, Isabeli, ze, Espainiara itzultzeko aukera eman dit, eta hori da arrazoi nagusia berarekin berriz lan egiteko, berak etortzeko eskatzen baldin bada, beste guztia butziko dut. Ze uste dute lanerako gozatzea gustatzen zaiola, lanean gozatzea gustatzen zaiola, esku lan moduko lana izaten da berea. Bai, nahiago nuke etengabe berarekin lanean jarraitzeko aukera izango banuen nintzateke inoiz aspertuko. Hola, muy buenas. Lo primero de todo, felicidades. Egunon zorionak, zer baino lehen filmagatik. Nik galdetu nahi nizueke nolakoa izan den intimitate koordinatzailearen figura horrekin lan egitea, zinemaren industrian txertatu den zerbait, intimitate koordinatzailea izan zen Isabel Coixet bera. Beraz, zuri dagokizu erantzutea. Zuzendari bakoitzak aurkitu behar du, antzesle guztiek aurkitu behar dute lan egiteko modua. Nik nire filmen operatzaile lana egiten dut, beste batzuek ez, bakoitzak gure modu aurkitzen dugu intimitateari dagokionez, horixe ezagutzen dut nik, ezta? Orduan bereiekin hitz egin nuen, uste duzu horrelako figura bat behar dugula? Ez esan zidaten, helduen arteko elkarrizketa bat eduki genuen. Nik uste dut zuzendari bati dagokiola, eta berriz esango dut, beste zuzendari batzuk ez badaude eroso horrekin, behar bada, lukete sexu estenak idatzi behar. Baina nik horrelako estena bat idazten dudanean, nik hori irudikatzen dut, eta eskatzen diet aktorei,
problemas que tienen y a partir de ahí pues, eskatzen diet, esatea zenolako arazoa dauzkaten, hortik aurrera jorratzen dugu. He hablado con, no sé, Esan behar daukat baita ere, joan den urtean Mia Hansenekin hitz egin nuen, eta bera galdetu zian, ze uste zu intimitate koordinatzaileaz, nik ez dut behar. Berak ere esan zian, ez, baina beste batzuek behar bada beharko dute. Zerbait esan nahi dut, seguru galdera gehiago ere badituzuela, baina esan behar dut, nire aukerak hemen dauden, aktoreetarako lehen aukerak izan zirela, nik Nat Laia moduan ulertu edo irudikatu nuen. Eleberrian pertsonaia beste modu batean prentsatuta dago, baina nik beti Hobbik ikusi nuen, antidisturbiosen ikusi ondoren, Ingridekin beti lan egin izan nahi nuen, eta Hugo Silva Anson ezagutu duela urte asko, eta esan nion, egunen batean elkarrekin lan egingo dugu, eta berak esan zian, bai, hori denok esaten duzu, baina izango nuke, bere pertsonaia, maite eta gorrotu dezula, eta Francesco ere, antzeslan eta besterik ikusi gabe neukan, hor besterik enuen ikusi, guztiak, baita Zakurra bera ere, ez dakite arra edo emea dan, baina maite dut zinez, Deba Cabezas, Guardia Zibilak, oso lan ona egin zuten, naiz eta oso urduri zeuden, inor baina urduriago, eta hori esan nahi nuen. Legia, aktore bakoitza, antzesle bakoitza pertsonaian sartzen denean, orduan zuzendaria dagokiola erlaxatzea eta gozatzea, eta hori aipatu nahi nuen. Ez dakit aktoreetakoren bat, antzesleetakoren batek ezer esan nahi duen filmaren prozesuari buruz. Oso gustura egon garela. Bai, holaxe laburbinduko genuke. Hola, buenos días, enhorabuena. Egunero zorionak filmagatik denoi. Preguntar sobre, la diferencia física entre Nik? y Laia es evidente. Aipatu nahi nuke Laiaren eta Hobbiken arteko ezberdintasun fisikoa, eta hori oso ondo islatzen da pantailan. Orduan jakin nahi nuen nola planifikatu ziren pantailan bat egin zuten une hoiek, ze berak asko handiagoa dirudi oraindik, ez? Uste dute pantailan kabitu ere ez dela egiten, eta Laia oso txikia ikusten da, ezta? Beraz, nola egin zenuten plangintza hori, ez? Nola planifikatu zen dituzten une hoiek? Eta gero galdetu nahi nizuen asko txalotu zen estena bati buruz, eta mojen eta putei buruzko esaldiak ez dakit teleberrian dagoen, nik ez dut irakurri. Estena hori ez dago teleberrian, baina beti amets egin dut esaldi hori film batean txertatzearekin. Eta emakume hori matekin erretzen ari den une honetan, orduan pentsatu nuen hor sartu behar zela, obsesio bat dauka, mojekin, eta, nien egin sekula, moje eskola batera joan, eta, hori erabili nahi nuen. Formatu hori lehen aldiz erabili dut, formatu kuadratu hori. Hemen erronka ez da izan Hobbik enkuadratzea, dena enkuadratzea baizik, baina horrek lagundu egin dit, modu sakratuan landu duten kuadrea, eta ikusi du zen nolako indarra daukan enkuadro horretatik kanpo dagoena eta kameratik kanpo dagoena. Egia da badela estena bat, itoginak arraskatzen ari denean, hor bai. Omenaldi bat dago, Diana Agusen omenaldi bat dago hor, erraldoia eta gurasoak edo aitak, Horixe, baina besterik ez da egon, ez da bestelako arazorik egon.
la verdad que la película me ha parecido bastante Filma, gratificante dentro de que juega un poco a... bueno, atsegina iruditu zait, ez? Naiz eta deseroso sentitzen zaren denbora osoan, ez da? Uste dute alderdi teknikotik naiz artistikotik, bueno, bikaina dela eta horrezaz gain uste dute antzezleak zoragarria direla. Orduan, jakin nahi nuke zeintzuk izan diren erronka nagusiak, ez da? Ze, bueno, pertsoiak nahiko gorrotagarriak dira, ez da? Luis eta Jobiken kasuan, bueno, uste dute pertsoniak oso zailak zirela, ez? Gizon matxista hoiek egitea, berbadaina abardura batzuk badaude, baina jakin nahi nuen zeintzuk izan diren pertsonaia hoien erronkak. Bai, horrelako asko daude, ez pentsa. Eskerrik asko. Nire aldetik erronka izan zen, tipo horren gogortasunean sartzea, zu hona zara, Luis, ez, nik uste dute deno daukagula alde gaizto hori eta alde on bat ere bai, ez da, baina denok ditugu argi ilunak eta uste dute hori izan zela erronka nagusia. Bizi aukera bat eman zidaten, aurpegi honekin, eta ontasun itxura honekin inoiz ez zidaten aukerarik eman, horrelako pertsonaia bat egiteko. Eta beraz, eskertu nahi dut aukerari, eskerrik asko Marisa Isabel eta talde osoari, ez da? Beraz, hor sartzea, hori bizitzea, eta behar bezala lantzea, gaiztotasun hori, edo itzal hori, ez dakit erantzun dizudan. Zeintzen galdera? De Andrea sea el mal para nada, ¿no? Andrearen pertsonaia ez da ingaiztu, ez da intxarra, ez da, nik uste dute zintzonetako bat dela. ¿Cómo es tu nombre? Nola duzu izena? Juan Carlos. Juan Carlos. Con Laia hay muchos, no me voy a meter en los personajes de Hugo ni de Bermejo. Naiz Hugorekin, Bermejorekin edo Franciscorekin sartuko, ez pertsonaia horiekin. Baina Andreas ez da Jobin gandik oso ezberdina. Ya, pero Andreas es un tipo... Andreas da... Natekin alderatuta, erabaki duena herri horretara joatea 100 metro kuadro dauzka, bere etxe hori eta bere hortua. Eta hor bizi da, eta oso argi dauka, oso haurtzaro zaila izan du, ama sufritzen ikusi du, berak etorkizun bat izateko, eta oso gutxi behar du. Inori ez dio eragozpenik egiten, eta ez du nahi inork eragozpenin sortzea berari, ez? Hobeto gehiago gustatuko zaizu edo gutxiago. Prostituta daude, herri inguruan emakumeak daude, ezkondutakoa, dendakoa, baina gero nat agertzen da. Dena delakoagatik, zerbait mugitzen dio. Ez bakarrik ito egin bat, ez berak zerbait mugitzen dio. Eta nola, adierazteko arazoa dituen, azkenean, lako barbaridea botatzen dio. Ia uzten didazun zure barruan sartzen. Kaixo, zer moduz? Baina tipoa oso konsekuentea da, oso zintzoa da, ez da inorekin sartzen, baina jakina natekin topo egiten duenean deskolokatuta sentitzen da, eta azkenean, zer gertatzen da? Une jakin bakar batean adierazten duela bere barruan zar daukan. Ez dut uste zona ez txarra dena, baizik eta bere bizitza bizitzen duena, eta saiatzen dena esan dudan bezala, ez? Inorekin esartzen eta inor sartu ez dadin berarekin. Gero esango dizutala ere, filma ikusten dudanean. Nik uste dut gaiztakeria Peterrengan dagoela, eta bikote horrengan txaletekoa. Bai? Gaiztakeria? Bai, niretzat alaxe da, Hugo, zuko ondo dakizu? Bai, nahi nardagarria iruditzen zait, iguingarria. Nire pertsonaia ezagutuko banu, horrorosoa litzateke izugarria. Baina, hain divertigarria da horrelako kabroi bat egitea.
kabroi baten papera egitea, bueno, badirudi erronka bat irudituko zaizuela, baina benetan oso erraza izan da. Jokatzea, gauza probatzea, askatasun izugarriarekin. Oso ondo pasatu dut, egia esateko. Oso relajatuta egon naiz pertsonaia horretan, ez? Ez da erronka hondirik izan, oso divertigarria. Ez juzgatzea eta manipulatzaileen azkarri hori egitea. Baina Lady Macbeth da Ingriden pertsonaia, Yo creo que lo más complicado de trabajar con Isabel es... Isabelekin lan egiterakoan esango nuke zailena dela, zenolako presioa daukazun berarekin lanean hasi aurretik zetenok ikusi ditugu, bere pelikulak eta eroi bada guretzat, ezta. Orduan, beak eskatu dizun hori egiteari dagokionez, aurreko hilabetetan presio handia sentitu nuen, gainera banekien eleberria jendeak irakurrita zeukala eta buruan irudi bat izango zuela, beraz ardura handia sentitzen duzu, erantzukizun handia sentitzen duzu, baina filmatzen hasi ginenean den aldatu zen, ze Isabelek oso arin, oso erraz lan egiten du, eta hori kutsatu egiten da, eta halako batean ez ginen lanean ari, jolasean ari ginen, oso ondo pasatzen ari ginen. Filma oso arraza izan zen, eta egia da, a priori zaila iruditzen zaizula, ez da, baina filmaketa erraza izan zen dena ondo joan zen. Beraz, prestaketa izan zen zailena, ez, benetan oso gorra egin zitzaidan, baina gero oso ondo joan zen dena. Nik erantziko nuke oso polita izan dela operatzailere den zuzendaberetekin lan egin duan lehen aldia izan da, eta oso polita izan da sentitzea, horgen neukala, ez, hor zegoela, gainean zegoela, oso sentipen polita izan da. Bestalde, azpimarratu nahi nuke, zainduta sentitu naizela filmaketan zehar, errespetua egonda, lasaitasuna egonda, egonarria, ez, kariñoz, maitasunez begira daukazun norbait hor dagoela sentitzea, ez, agerikoa irudituko zaizue, baina nik hori bereziki sentitu dut, eta oso polita izan da. Ze horrela oso modu irekian lan egiteko aukera ematen dizu. Ze tentsioa bizi baldin baduzu, antzeslezaren aurretik ezin duzu lanik egin. Eta niretzat oso polita izan da, lasaitasun patxada hori begirada hori bizi izatea. Que al final es la que lleva todo el peso de la peli encima y es una compañera maravillosa. Laiarekin lan egitea, ez, berak darama pixu guztia eta lankide zoragarria izan da, oso erraza da, berak markatzen du filmaren tonua, baina ez dauka inolako eragozpenik egokitzeko, aldatzeko, eta haren inguruan gabiltza, ez, etengabe denok. Eta horregatik, lankide guztiak, ondo gaude, bera oso ondo dagoelako, ez da? Berari begiratzen diozu eta gainerako guztia ondo ateratzen da. Kariñoaz, maitasunaz hitz egin duzu, hori da, ez? Kariño hartzen diezu, antzeslei, gero asko kostatzen zitzaigun esena batzuk moztea, ez da? Zoragarria zirenak, beraiek zeuzkatenak. Azken estena bat Ingridekin, non esaten den, esaten dion, berriz era orduan dagoela. Ze kontatzen ari zara, zuk ez duzu merik izango, ez, eta begira da, esaten genuen, baina hau putakumea. Beste estena bat Francescorekin, non esaten zion, ze movida zeuzkan, coach enpresa batean, nola, zuen izena? Our Coach. Horrere, coachen kontrako zera bat zen, ez? Aipamen bat zen, spin-offetarako erabiliko ditugu, ze asko kostatzen ekentzean. Nik esan behar dut filmaketa ederra izan da, taldea asko landu da, Isabel eta biok goizetik arratzera beste guztiekin batera horregon garela, eta egia da sateliteak diren beste pertsonaia horiek komplikatuak izaten dira, ez da? Une batean biltzen dira, beste batzuetan alde egiten dute, baina talde osoak lortu du Isabelek gidatutako hori bertan egotea, ez da?
Eta onda berean egotea. Lortu du talde osoak ez da, eta fluxua oso erraza izan zen. Ez dut uste filma bera erraza denik, aurrera ateratzen, baina naiz eta filma gogorra izan, ez? Eta pixka bat ukabilkada bat urdailean horrako zerbait, baina gero filmatzea ederra izan da gure arteko guztian. Bueno, ala ere, honek ez du saltzen, beraz gatazkaren bat sortu beharko dugu, ez da? Ternera jauna ez daukagunez, ez dugu... Zerbait sortu beharko dugu, zerbait asmatu beharko dugu, ez da, bestela ez dugu izenbururik izango. Bai, jasan ezina, ez, ezin dut eraman zure zuzendaritza lana, zure azento katalana, bueno, ez ditut zure filmak ikusiko, tira goazen emetik. Venga, horrek salduko du, oso ondo. Venga, beste bat, toksikoa zera, toksiko utza zara. Bai, jun aurretik, azken galdera bat ardezakegu. Bueno, eskerrik asko, denoiz filma ikaragarri gustatu zait, denok ikaragarri ondo zaudete, Isabel Koixeti, azteko, baina, zakur hermafrodita hori, ez? Nola baiteko harremana dukazue denok, eta laia, uste dutzu oso gertu egon zarela, ez da? Maitasunaren adierazten bat dela, dantzare bai, Zakurra? Casting bat egin genuen. Flor etorri zen, horrela du izena, horrela begiratu ziren aurpegitxo horrekin. Zergatik ni kalimera aurpegi horrekin begiratu zidan, ez? Eta, maite mindu egin nintzen. Eta gero, zaintzailek esan zidaten, hori hermafrodita zela, eta nik galdetu nien, baina aldago zakur hermafroditarik, hori filmerakarri nuen, baina ez genuen horrelako zakur baten bila abiatu, ez da? Baina bi gauzatxo zituen, ez da? Eta orduan, beste txakurrak urbiltzen zitzaizkion, eta arraro erreparatzen zioten, outsider bat gehiago zen. Outsider mundu honetan. Bai, nik uste dut oso interesgarria dela animaliekin filmatzea. Ze, batean, Florrentzako lehenbizikoa zen film batean parte hartu behar duzu, ez? Berak bazuen duintasun bat, pertsoniari oso ondo egokitzen zitzaiona. Nik alterego moduko bat ikusten nuen. Izenburua da Un Amor. Bakoitzak bere azalpenak bilatzen ditu, maitasun hori bilatzen du, eta esango nuke bai zakurra dela maitasuna, era askotara film honetan. Eta une magiko asko egon ziren, azken bertsioan ikusten ez dena, baina une oso ederrak egon ziren Florrekin batera narratibaren alde egiten zutenak, nahi honukeen 3 ordu tertiko film bat filmatu izan bai genuen, ez zan posible, baina ederra izan zen ikustea Flor nola txartatu zen filmean. Mila esker zuen erantzunen gatik. Un amor, maitagarriak izan zaretela esan genezake, baina bukatu behar dugu. Txalo bero bat mesedez.